beste belaze batzuen osoa. Jakea nazpien be, jakea.
eskerrik asko. Kanta ona, ez da gurea. Zugatibu hartu, zure logelako zabaitik zintzilik naukazu. Kateatuta! Biluzi nire gainean, bazapiztia latzigopean zari, zaiatzen naiz obeditzen bertan. Tanto zapat, kalamidade baten gara. Damutzen naiz, ez nago ezagutu ez izan. Zerrik bainik maite zaitu, gaurkoaren baino ez bada. Zure gorputza izerdita, karamelo bigurtuta. Atzenegarri, ezin jazte, ez dintzertik. Amaimako delirioa, menperatu nauzu, bankazora hasi zara, baina nira batzea lortu duzu. Jainko zapan, kalamidade baten gara. Damutzen nahi, lehenago ezagutu ezin zara. Zerrik bainik maite zaitu, gaurkoaren baino ez bada. Gaurkoaren baino ez bada. Ulma grande y libre. Hori oñatin erakutsi ustie. Ez da izegaitik. Zarra, parra, marrako jendillaje bat oso peligrosoa. Nondik nindoan. Izan gozo, izan gaiz, harinero, astiroa, emantz, guziak balio du. Azken zangoa paixe, ez dilapiko sakoneraino zurekin biziko nintzake, 10.000 urte gehiago. Jainko zabat, kalamidade baten gara. Damutzen naiz, lehenago ezagutu ez izana. Zerrik bainik maite zaitu, gaurkoaren baino ez bada. Gaurkoaren baino maite zaitu.
Horiek aldiz!
pasará? Whisky botella, batek jarri. Inoiz baino inutila etxarriko inutil legume antxuskero, borrero, kapitan pilotu, petroleo usainu, herri urratu ezara, opio diru goze orain, zuriba egiten dira. Makun, bono, botekin arborekin, gorri betegi gorri, gizon du nahi batuk. Bikarraga bat. Meza baltzonetan. Farrapurtza ega, bezapeko ulea, bero zapa itxaskorra, izerdi gordina, likitza, lakatza, lokatza, mengereke iztu, zinbilizan bolu, antua marrua, hori bukurua, Duz ingurua alkarrito pena takateko zuala opozteko bizarra Ezabatzonetan agarrutxin gehiagin Agarrutxin Agarrutxin Alberdia, azkenika berria Azpigorri batzal, ezin txuritzu da bil bere azpikeria Bekere geizu, zinbibizan du Zabaltzonetan agarrutxin gehiagin Agarrutxin
jauntziak zuta Zingladura luzetan Tole zurik eguzki gazta Zeru itxasoak gainezka Bai eguna, igarri daiteke Kafe honen ondarrean bai Barkan azazun ez dut nahi Damutuko ez banaiz jada Aldatuko ez banaiz batean bale Gehienetan kale Pausu bat Zaigu bibotea Zein daba herri honen borondatea Amnesia, antzestua Aberaztea Batean bale Gehienetan kale Pausu bat abantze Jamaikaen bate Jabitxunean Sarturten bat Bafletatik Saramaren Iñaki Eskata sortzen beste bat edo bi Kontatu nahiak Azken bataiak Aritu behar Meketa minak Kutixi arrazua Eskigara bekua Zabaldu beharko da
Zer da lata, bueno, se bai. Sweet Berlin, sweet Berlin.
batzen, bueno, txemo gotzut. Nire korsetzati egon dut. Nire bodea. Aragia begiratu katamarrai traizioa pekatu gorena eta zertan anitzara Bien, jefe, creo que vota coste. Bueno, benetan eskerrik asko, 2018 joan duen azkenengoz. Euri asko egin du ordudanik. Onerako, txarrerako. Aitzaren mueble barrean Itxu marihuana madalenekin Guzti amaren txokolatea Pozik piperegin da klasetik Patzioa lagunekin trabitxeoa Polizia, txakurra, jarri dute zelatan
City Javier Gurruchaga.